Esteban Gretenan dena, Sekin kooperatibako lankide bat. Eta gaur euskaragileen gonbidapena jaso dugu eta etorri gara hemen Zikautxo bizitatzera. Oso aberasgarri pilo bat gustutik hasi dugula eta gero gure kooperatiba nahia zeo zer martxan jartzeko moduan garen. Imanol San Miguel naiz, Fagor Industrialekin nator eta euskara batzordeko kidea naiz. Gaurko egunean Zikautxo enpresara etorri gara, euren euskara plana ikustera zera erabiltzen dauen, eta oso interesgarria izan da guretako. Bai, oso aberasgarria izan da gaur hona etortzea, bertako esperientzia ezautu eta guk ikasteko.